Bere autoa ezagutu duenean, barrura sartu eta eserlekuaren azpian gorde du gerrian eskutaturik eraman duen arma. Autoa abian jarri da eta badoa. Bideak libre izango dituelakoan. Miren berriz, karrikan behera doa. Ez da haren aurpegian sentimenturik irakurtzen, edo behar bada bai, baina nik behintzat ez. Iriko auzo zaharrenera iristeko, ibaiaren gaineko arrizko zubitik joan behar da antxe gelitu da, barandatik azpiko ur ilunetako ispilu mugikorrean limurtzen den ilargi beteari begira. Orduan, iragan uneak salerosi dituen dirua, paper zimurtu berdebiak poltsatik atera eta ilargia den errauts platererantz jaurti du. Ur gainean geratu dira papertxobiak flotean eta korronteak daramatza astiro. Gaua, animalia zabal eta hori lo hotz dago antzigarra oilar eta sutautzen gainean pausatzen ari da.